mi esker etortzeagatik eta badakit batzuendako goiz gogorra izango dela, ez. Horre gau alaitzuek izaten dituzte holako <laughs> eta hori ere eskolako ikaskai bada. Bueno, ni eta uste dute naizela bakarra normalki nintzen hemen Baionan egongo uztailaren bedatzi batean, e, denok somatzen alditu zuen narrazoiengatik eta hori herritualekin ere lotua da. E, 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 aitorpen batekin nabiatuko matekin abiatuko naiz, aldez, iruñeko aldezarrean bizi naiz, eta egunotan, ez, San Ferminetan, e, ikusten nuen jendea balkoitik, batzuk txuri eta gorri jantzita, festa, erdi festa erdi ez, eta ni bi, une bi sensazio nitun. Batetik e, bat hartu eta denak goitik afusilatzeko gogoa, eta bestetik nik ere txuri eta gorri jantzi, eta beraiekin e, bueno, ergelkeria bada, ez? Baino, bueno, kontua da horre e, egon ez diren edo ofizialki abiatu ez diren festa hoien inguruan egon direla e, nere parodia edo karikatura horretan agertzen ziren bilarrera, ezta? E, festari, erritualari eusteko borondate bat gertatzen dena gertatuta eta in zuzen ere E, erritualarekiko beste jarrera bat. Errituala hain da importantea ezin dela erdibidea utzi. Hau da, festak oso importanteak dira, batzuen da, sakonean dagona da festak oso importanteak dira, gure bizitza kolektiboan eta individualean. Jarrera bat da, edo nola egin behar dira, eta beste jarrera bat da, e, oso importantea dago edo nola egiteko. Beraz, hobe da, urten ez egitea, bueno, hori ergelkeria bat da, baino sintoma bat ere bada. Ez? E, festek ze garrantzia duten bizitza kolektiboan, Eta nola horre ere leian dago, ez dago festa ulertzeko modu bakarra, sektore bakoitzak e, termino batzuetan ulertzen, ulertzen ditu festak, eta festak horretan bilakatzen dira e, nola baite, e, bueno, ba, proiektu edo ikuspegi edo, bueno, planteamentu ezberdinen arteko leia, leia esparroa. Azken finean, komunitatea, komunitatea eta festak e, e, elkarlotuz e, nola baite, e, ideia batekin e, abiatuko nintzateke eta da batzutan e, pentsamendu edo nagusitzen den pentsamendutik badagola joera e, indartsu bat <coughs> materiala eta identitario gisa definitzen diren terminoak bereiztera. Gauza batzu materialak dira, garrantzizkoak, e, jateko gauzak, horrela planteatzen dira, eta beste batzutan <coughs> e, iruditarioa, e, iruditerizkoa, edo imaginarioak, edo ritualak, edo simbolikoak, edo ditu nahi duzuen bezala, askotan identitario gisa hartzen direnak. Eta komunitatearen eraikuntza e, ulertzeko erazberdina daude, eta batzuendako komunitatea zerbait materiala da, eta gero beste gauza guztiak bigarren mailakoak dira. Ez materialtasunaren e, azpitik daudelako, beti ere pentsatuz gauza horiek ez direla materialak. Ez? Bado, gauza batzu materiala direna, eta beste batzuk ez. Bueno, hori hori ikuspegi ikuspegi bat da, baina ni abiatzen naiz beste beste ikuspegi batetik. Eta da simbolikoa, iruditeria, aipatzen ditugun elementu hoiek, hoiek ere materialak dira. Beraz ezin ez dira batzuk eta besteak bereizi eta e, komunitate baten ikuspegia lantzen denean <coughs> e, bi bi dimentsioak dimensioak e, hartu behar dira aintzat. Bueno, hori nola baiteko abia puntu gogo eta. E, bide beretik, e, partekatu nahiko nituzkere, sindemia do pandemia gara honetan nik atzeman ditudan bi kezkarako e, arrazoi edo, edo iturburu, ez? E, bat zen, nahi bau oso era grafikoan, korrikarik gabeko urtea, ez? Korrika ez korrika egitea, bezik eta korrika e, Euskal Herria zeharkatzen duen e, <coughs> ekimena, ez? e, eta hor parekatzen nuen, hau da, Euskalduntasunaren eta euskalgintzaren fabrika, nola baita edo fabrikak maila handi batean sozializa, kaleko sozializazioekin lotuta dauden einean, gelditu dira. Gelditu dira edo asko edo asko mugatu dira. Egunon berriz, berriz Frantzia eta Espainiaren produkzio fabrikak ez dira gelditu ez dira gelditu. Besteak beste ez daudelako hain lotuta edo ez daudelako soilik lotuta kale mailako sozializazio horrekin. Badute hori erreproduzitzeko beste, beste manera badituzte, beste manera batzuk eta e, e oiek ez dira gelditu. Beste beste telebista, beste beste estatua, <coughs> ez nazio oiek edo nazio egitasmo oiek indartzeko beste baliabideak dituztelako. Eta beste kezka bat, nahiko, nahiko bueno, sakona edo zerpentsa mandidana, da, <coughs> bueno, baumanen terminoen arabera, edo bestela ulertuta, taupada erretrotopikoa. Gure ez termino oso filosofikoetan, baizik eta egun oroko tasunean, ez? E, pandemia aurrera joan deneinean, e, gero eta garrantzi gutxiago hartu du oroar, eh? gero bakoitza badu bere ikuspegia, e, beste mundu baten ametsa, epe, epe laburrean, eta garrantzi gehiago eta referentzia gehiago hartu du E, aurrekora itzultzeko gogoa. Hau da, ja, irudikatzen genuna zen, zer nahiko genuke. Ba, ja da ez da inbeste San Fermin herritarrak, bai, bale, edo herritarragoak. Baina maila batea zaten San Ferminak aski. Hum? Hau da, e, ospatzea aski litzateke. Eta hori da, espektatiba zerumugaren mugapen bat. Mm, kolektiboki, kolektiboki eta askotan konturatu gabe, ez da inbeste mundu hobe baten erreferentzia, baizik eta genuenaren errepikapena. Zergaitik, galera gisa bizitzen ari garelako gertatzen dena. Ez, aukera gisa. Esaten dugu, hobetzeko aukera dela, baino gehienez, konturatze gara nolakoak diren indarrak, aldatzearen aldeko indarrak eta eta gauzak eh, okertzearen aldeko indarren arteko, harreman begiratzen badiogu ikusten dugu, bueno, ba, keskaz, ez, balantze hori nola, nola buka ezaken. Bueno, hau e, esan da, nik gaurkoan iru, iru, gauza esan nahi ditut, eta formulatzen ditut horrela asiratik, e, eta gero espero dut denbora izatea irurak azaltzeko, baina ez badut, behintzat formulatua gelditzen dira. E, Lehenbiz oso era telegrafikoan eta simplifikazioek dituzten arazoei arrazo, e, erreparatuz. Lehenbiziko ideia da, euskal pasiori gabe ez da euskal herririk egongo. <coughs> Bigarrena, <coughs> e, e, Euskal nazio gintza fase berrietan, e, ustetan, funtzesko izango da, eta gero azalduko dut, oso olakoa delako formulazioa, baina gero erraz ulertuko da, esenzializazioa eta desenzializazioaren arteko dialektika. Oso importante izango da hori. Eta irugarrena, e, irugarrena abiatzen da Salvadorren bertso batetik, kanta batean Salvadorre kantatzen du, bueno, maitasun historia tragiko bada, ez da, ez da <coughs> beste garaiko estiloa da, e, egia da, eta bueno, zuretzat bizi ez bain itaike, zuretzat hil nadiela. Bueno, e, planteamentu horretan da, pixka bate horren arabera, bueno, orain arte nazio gisa, gure eraikuntza eh, osatzea eh, ezinezkoa egin bazaigu, posatuko dugu Euskal Nazioan noiz eta munduaren bukaeran. <coughs> Hau da, munduaren bukaerako Euskal Nazio gintzaren bueno, konzeptualizazio seguramente ergel bat, baino ulertzeko gutxi gora berazen izan daiteken garaianen espiritua zen nazio arrakastatsu baten gakoetako bat da, e, garaiko, garaiko espirituari edo garaiko ezaugarri nagusi erantzutea da, bestela e, guztiz ezin da. Batez ere, e, indar harremana nazio gintza horren guztiz kontrakoa denian, ezta? da? E, bueno, irurak uztartzen dira, kokapen komun batean eta kokapen hori da transizioarena. Euskal Herria transizioan, transizioan bi mailatan, bat transizioa eh globala, mundua transizio batean dago ez dakigu zetorriko ze den, geopolitika itzultzen ari, hemen aurrean izan ditugun beste e, mintzaldietan aipatu dira transizio horren gakoa, beraz ez ditut errepikatuko, baina Euskal Herrian nabarmena da ziklo aldaketa batean gaude. Gure historiaren zati bat bukatu da, eta beste batean gaude, e, baina ez dakigu e, zernolakoa izango den. E, transizioaren ideiak normalean, Lotzen dugu bi fase markatuen arteko bidearekin, baina hor sartzen da beste elemento bat. Jada ez dakigu transizio hori zerbait temporala ote den laster bukatuko dena beste egoera argi batean, ala jada biziko garen etengabeko transizio batean. Hori ez dakigu, eta ez dakigu noiz jakingo dugun, noiz bait jakitea izango bada. Baina e, transizioa erreferente bada, e, ulertzeko ez gaudela aurreko fasearen baldintzetan, baizik eta, baizik eta bueno, e, E, bueno, nun, nun, gauden, ez da? Bueno, hor dago, euskal temporalitatearen astinaldiaren ideia, ez? Euskal temporalitatea aldatu da, azkenengo, azkenengo garaietan, ez? E, bueno, e, bizi izan dugu e, e, fase bat, eta orain beste fase batean gaude, baina asko kostatzen zaigu fase honen e, nundik norakoa argitzea. E, bueno, lehen ideia beraz, aipatzen nuen, E, euskal pasiorik gabe ez dagola euskal nazio gintza aurrera eramaterik, bueno, hau dago batzutan ja hitz egin du horretaz eta e, batzuek txiste e, eginen dute, batzutan afektologia doktore gisa aurkezten autelako batzuek, baina da afektoen ikuspegiaren e, garrantzia, ezta? Afektoa betikoa, ez? Afektoa, ez da, afektoa, Euskaraz askotan e, hitz egiten duenean, gaztelania zeo frantxez ere bai, barba da, lotzen dugu zaletasunarekin, ez? Baina ez da hori, afektoa beste zerbait da. Afektoa zaletasuna da, baina beste zerbait gehiago da. Eta da nolabait arrazoiak eta emozioak bere izte hori e, gainditzeko formula formulabat. Eta afektuen arabera e, planteatzen dena da e, e, en, gauza batzuek badutela beste gauza batzuek beste gauza batzuen konportamentua aldatzeko gaitasuna, hori da afektoa azken finean, Eh? Nola baiite eragiteko gaitasuna. Eta eragiteko gaitasun hori horretan e, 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 ez dago bereisterik material eta inmaterialaren artean material edo identitarioan artean ez da arrazoiak eta emozioen artean. Azken finean emozioen bidez beti iristen direlako arrazoiak eta eta arrazoiekin batera iristen direlako emozioak ez. Orduan horrek eh, garrantzia dauka, E, oso barneratuta dugulako dikotomia bat. Dikotomia, bueno, kartesiarra edo bueno, ilustrazioan edo modernitatean funtzeskoa izan dena, doan alde batetik dago arrazoiak eta bestetik emozioak. Eta arrazoiekin batera dago estrategia eta zibilizazioa eta gizona. Eta bestetik emozioekin daude pasioak, dago barbarismoa zibilizazioan aurrean eta dago emakumea gizonaren artean. Doan, e, e, afektu gintza, Ez da planteatzen emazte edo emakumen gauza bat bezala termino hauetan, baizik eta dikotomia hau gaindituz, afektu gintza da estrategia zitze egiteko beste modu bat. Afektu gintza da estrategia. Afektugintza mm? Afektu gintza ipatzen dugunean da estrategiaren beste izen bat. Zeraitik, zer da azkenean estrategia? Estrategia da, helburu batzuk lortzeko bidea. Eta helburu batzu lortzeko dugu bidea afektu gintza da. Zen ideiek bakarrikan irabazten dute afektatzeko gaitasuna dutenean. Ideiak ez dira ez onak ez txarrak. Ni hemengo e, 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 gaur egungo nere e, mintzaldia ona ala izanen da zuengan izanen duen efektua, hau da afektoen arabera. Nik zuen gorputzetan, zuen portaeretan, kolektiboki hemendik eta hemendik kanpo efekto bat pizten balin badut, hori e, estrategia baliogarria da. Bestela, bestela e, ideia berez e, ez dute ez horralako, bueno, ez dira termino neurtu behar. Bueno, horren e, arabera, bueno, nik planteatzen dudan gogoetarako ideia da, e, e ez dagola Euskal Herria m, eraikitzerik paradigma kartesiar batean gelditzen balin bagara. Mm? Termino hoietan gelditzen bali magara, Euskal naziointzak ez du aurrera egingo. E, bigarren ideia. Bueno, bigarren ideia da post estrategikoa. Hau ere da boste eurotako hitz hoietako bat. E, eh, esenzialismo estrategikoa eh, feminismotik datorren konzeptu bada, ez soili baino feminismotik datorren konzeptu bat, zeinan arabera egiten da zerbaiten kontzeptu baten edo formulazio baten esenzializazioa, baina esenzializazio hori helburu batekin egiten da. Hm? Planteatzen delako menpekotasun egora batean ezinbestekoa dela, hain zuzen ere fase berri bat, askapen berri eh, eh, bat eh, lortzeko e, adibide gisa planteatu daiteke nazioa, nazioaren esenzializazioa, hau da Euskal Herria beti egon den gauza bat da, ez? guk esenzializazio prozesoa dago abertzaletasunaren sorreraren hipotesia gisa. Euskal Herria nazio bat da, eta kitxo, jo, e, lurralde ezatik eta bat dugu, baina gu herri bat gara, naizta e, muga, mugak ez, kanpotik inposatu, edo, ez, hoi, e, hori lotu da esate baterako emakume kontzeptuarekin, eta orain dauden ez batzuk, hain zuzen ere, erabal lotuta daude esenzializazio horren garapenarekin, ez, batzuk planteatzen ari dira, nolabait esenzializazio esentzializazio horretatik haratago joata eta, beste batzuk esentzializazio horretan gelditzen dira, ja da ez da esentzialismo estrategiko bat. Hau da, e, eh, mugimendu bat edo hipotesi bat e, eh, abian jartzeko egiten den operazioa, baizik eta ja berez, eh, identitario gisa kalifikatu dena. Hau Al ala da eta ala izango da, ez? Bueno, e, eh, esenzializazioak e, eh, horre, horre goten da, e, eh, bueno, kontuat, zer gaiti planteatzen du ni post-esenzializazioa. Abertzaletasun historikoa esenzializazio operazio bada. Zatea, nazioa gauza bada eta gauza hori betian egonda. Hmm? Hori da esentzializazio prozesua. E, nola bait, desistorizazio baten bidez eta eta hainbat testuinguruko elementuak ez haintzat hartu gabe, baino erlatibizatuz. Ez da? Hori behar bada e, inevitablea da edozein askapen e, operazio batean. E, edozein estrategiatan lehenbiziko momentuan esenzializatu behar duzu. Esenzializatzen ez baduzu, ez duzulako abiatzeko beharrezkoa den energia hori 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 lortzen. Baina, gertatzen da une berean, dialektikoa den e, borroka fase batean edo konfrontazioaren fase batean, baliogarria, ast, astapenerako baliogarria izan duzuna, kaltegarri bilakatzen dela gero. Hau da, hori, albide, horrek albideratuko, albideratu zaitu, E, albi haritu izu barkatu abiatzea <coughs> baina urraz berriak ematea galarazten dizu eh? eta orduan hor sortzen da esentzializazio eta desentzializazio e, dialektika dialektika hori ez? E, eta dialektika horretan Eh, arriskuak arriskuak badaude badaude esentzialismo estrategikoa betirako bilakatzea eta termino identitarioetan planteatzea hori arrisku bada baina badago beste beste arrisku bada <coughs> eta da desentzializazioa eh, sobera urrutira eramatea hm mm? eta eta ez ulertzea eh, afektoen ikuspegitik esentzializazio maila bat guztiz e, e, beharrezkoa dela askapen prozeso bat aurrera amateko. Berdin da zein motatakoa den. E, zergaitik, desenzializazio ibilbidean epika e, galerak gertatzen direlako. Eta epika galerak batzutan inevitablea dira, baina beste batzutan oso kaltegarriak izan daitezke. Erreparatzen badiogu, azken urtetako euskal prozesuari edo hemen, den aldaketari, Ikusten badu hori, Enrique Dussel Mexikarrak e, baliatzen dituen bi konzeptuaz, esaten du askapena aurrean amateko behar direla beste gauzen. Artean bi elementu, zerumuga utopiko bat, planteamento erradikala, errotikoa beste mundu bat irudikatu behar duzu, utopia bat edo planteamento alternatibo sendo bat, baina behar duzu beste gauza bat eta da hartara iristeko plan bat eh, lehenbizikoa, lehen lehen gabe, ez duzu transiziorik egingo, egongo zarelako egungo egoeraren kudeaketan. Eh, Baina eh, formulazio horretan gelditzen bazara, ez duzu inoiz aurrera eginen, ez duzulako plan bideragarri bat eh, hartara joateko. Bueno, horrek bizea horiek, hau da, zerumuga utopikoa eta bidean gaurkoa, E, tensio horretan, pentsa ezakegu Euskal Herrian desorekatu zaigula, hori behintzat mm, azkenengoa markaidatan zegoen egorarekiko. E, Zerumu autopikoa hauldu da, erreferentzia autopikoa hauldu da, hau bat datorren munduan gertatu diren beste fenomenoekin, baina berriz, bidean, bidean gaurkoari dagokionez, e, bideragarritasunaren ikuspegitik urratsi importanteak eman dira. Hau da, igual independentziaren helburu edo referentea indar gutxiagorekin agertzen da, eta hori atzematen da mailaz ezberdinetan, berriz independentziarako bidean ematen den indar bilketa hori eta referentzialtasun hori zabaldu da, eta indartu da. Duan, hor dago tensio bat ongi, ongi irakurri eh, behar dela, ez? Bueno, nola, nola irudikatu fase hau edo, bueno, maila batean nik e, eh, nuen irudikatu daitekela e, aipatzen nuen transizioa, atzean utzi dugula etaren garaia. Etaren garaia ez da, eta, e, e, ez da definitzen etarekiko atxekimen kontuaz da, alde kontra da, e, posizio politikoak eta posizio imaginario eta simbolikoak azkenengoa markadatan Euskal Herrian, etaren inguruan izan dira, etarekiko, ukatzeko, alde batea usteko, bat egiteko, gainditzeko, kritikatzeko, baina hor nolabait Euskal Herria etaren herria izan da. Ez e, sentzu jabetzaren sentzuan, eh? baizik eta nolabait e, e, garai kolektibo baten adierazpena izan den einean. Ari naiz beti simplifikazio batean. Eh? E, simplifikazioak oso arriskutsua dira, gauza gehiagik konpremitzen dituzulako. E, orduan, ka hori bukatu da hori bukatu da. Eta ez dakigu oso ongi zein den oraingo, oraingo fasearen, oraingo zikloaren definizio e, e nagusia. Hor, punto txiki bat, punto txiki bat beste e, e irugarren ideiara pasa berrean eta ja, bueno, bukatze aldera noa, Lenguanean, kasualia Sara Meden liburu batean aurkitu nun e, aipamen bat, atentzioa ditu zeana, eta uste zerpentsa ere ematen duela, ez? Berak esaten zuen, eta gurera itzulita, e, abertzale abertzaleak ez duela maite bere herria, berak esaten zuen e, patriotak ez du bere herria maite. Patriotak patriotismoa maite du. Mm? Bueno, horre horre interesgarria da Xana dut abertzaletasuna e, ez da soili definitzen aberriarekiko jarrera batean baizik eta posizio horrekiko atxekimen batean, ez? Horrek badu garrantzia badu garrantzia ulertzeko zergaitik beharrez batetik zergaitik beharrezkoa den esentzializazio prozeso bat. Hau da, herria abertzaletasunaren ikuspegitik ikusten duen jende multzo bat ez badago, eh, askapena aurrera amaterik ez dago. Beraz, esentzializazio termino horretan ulertuta maila bat eh, ezinbestekoa da, derrigorrezkoa da, baina une berean eh, nazioa ezin da eraiki soli soilik soilik abertzaletasuna maite duten hoiekin. Baizik eta beharrezkoa da, herria maite duten gehiengoa eraikitzea. Orduan, eta hori soili lortu daiteke desentzializazio dinamika batekin, une berean. Orduan, tensio hori eh, kudeatu behar da. Gero, ez da badakit oso abstrakto batez ere, goizeko ordu hauetan eta giro honetan igual sobera abstrakto entzuten da, esaten ari ezen, Me uste gutu lertzen zaidala. Tensio hori eh, irudikatzea, beste gauza bada, e, tensio hori nola, nola kudeatzen den, hori, hori bai misterio haundia da, ezta? Baina konturatzen gara, ez? Egiten ditugun gauza batzuk beharrezkoak dira, eta une berean, segun eta nola egiten ditugun, urrats berriak ematea, e, e, zailtzen, zailtzen e, digu, ez? Eta e, beste, beste aldetik e, egin behar ditugun gauza batzuk gehiengoak osatzeko nabarmenki e, nukleo hori edo, ez? E, e, ahultzen du edo indar utopiko hori kolokan jartzen du. Eta han dago, e, eh, han ez dago beristerik, nolabait ulertzeko, ez dago erronuntziarik, Ez da posible ez bata ez bestea baztertzea. Biak eh, biotako edo zein baztertzea akats estrategikoa litzateke. Biak funtseskoak direlako. Eh, lehen aipatu bezala zer umo utopiko eta bideragarritasuna. Eh, bueno, hirugarren eh, ideia. Ideia zein da? Bueno, ideia da eh, pandemia edo sindemiari ez diogula aurregin herri gisa hori kostatazio gogorra da, baina hala da. Egin diogu aurre, Nafar bezala, Basko, Basko bezala, e, Frantzes bezala, Espainor bezala, baina ez Euskaldun bezala. E, estatu bat ez dugulako, besteak beste, eta e, estatuari maila batzuk, horian ere iritzia bentsat, disputatu ez dizkiogulako, horregatik ere bai. Baina kontua da, hori behar bada ez da flagelazio bat, eh? e, arrazoin materialak daude hori azaltzeko, eta ez, e, e, indar eta ezberintasuna nabarmena da. Baina kontua da, berriz, egon daitekela aukera historiko bat post-pandemia errigisa esperimentatzeko eta kudeatzeko. E, eta hau, bai, esentzializazio prozeso edo keinu bat ere bada. Zango da, zergaitik, bueno, pues bai, e, badago aukera hori, baina badago kontrako aukera ere, ez? Orduan, bueno, nola baite nik irudikatzen un munduaren bukaeraren Euskal Herria eraiki ezagun, ez? Osa, mundua bukatzen ari da, edo mundua bukatzen ari den sensazio hori dago, eta behar bada herri gisa, hau da, munduaren bukaerarekin zer egiten dugun. Hori da gaur egungo politikaren galdera nagusia. Zer egiten dugun munduaren bukaerarekin. Eta buk, munduko, munduaren bukaerarekin herri gisa, e, jardun dezakegu, bueno, hori da nik eh, mai gainean jartzen dudan eh, galdera eta uste dut aukera historiko bat ireki daitekela kudeak eta horretan ba, batetik amorrua, baina bestetik ere elkarrekin eh, aurre egiteko eh, afekto hori funtzeskoa izan daitekela. Eta ez noan denbora, seguramente pasatu naiz, baina listo.